Arratsaldeon danoi. Euskara bihurtuko da gazteleraren menpeko, eta ikasleak berriz makina eta analfabeto. Jendea ezin nahi dute marratik ez irteteko, eta euren sistemaren esklabuak izateko. Hori, aire, Gobernu honek jainkoen parena du bertigoa, eta garbi dago noren aurka bota duten tiroa. Gure zorionerako berotzen doa giroa, tari benetan kaleak ematen dio bertigoa. Berriz una grande y libre beharrote dugu gurtu, eta zazpi